Ibaien bidea aldatzeko trebezia dugu. Garapena eta naturaren zaintza uztartzeko beharrak ordea, batzuetan ondorio itzulezinak dituzte. Ibaiertzeen artifizializazioak, bideratze eta kanalizazioek, ibaiertzeko ekosistemari zuzenean eragiten diote, eta fauna eta landarediak kaltenabariak jasaten ditu. Euskal Autonomia Erkidegoan ibai luzeraren 67%ak presio esanguratsua dute aldaketa morfologiko hauen ondorioz, eta alde heinean ibai eremuak babestea eta lehengoratzea izan daiteke irtenbidea. Ibai edo laku, transizioko gune edo kostalde izan, prebentzio lana ibilguetatik harago hedatu behar da uholde arriskuko guneen erabilera mugatuz. Eta era berean, morfologia hobetzeko lanak egin behar dira, ibaiertzeko ekosistemak berreskuratzeko.